Historikoki ebaluazioa ohiko prozesua bai izan da irakasleak egiten duen kontu bat, eta normalean ikaste-irakaste prozesuaren amaieran gertatzen dena bai. Ohikoa izan da, ikasleak ikasten duen hori azterketa batean erakusten du, eta irakaslearen zeregina izan ohi da azterketa hori zuzendu, eta horretatik ikasleak ikasi duen hori kalifikatu. Prozesu lineal moduan ulertua eta praktikatua izan da historikoki, baina azken hamarkadetan ja hainbat zailtasun agertzen joan dira prozesu lineal horrek konpetentzietan oinarritutako hezkuntza ereduarekin nolabait talka egiten duelako. Konpetentziaen ebaluazioa ez da horrenbesteko prozesu lineal baten bitartez ebaluatzen den ikaskuntza modu bat, eta ez da ere irakasleak soilik egiten duen azkeneko kalifikazio batean bukatzen. Beraz, horrek guztiak hainbat modu eta hainbat ikuspegi birplanteatzea ekarri dau, eta momentu hortan testuinguru horretan apur bat kokatzen gara, eta hainbat zalantza eta hainbat erronka sortzen ari dira hezkuntzan, etapa guztietan, apur bat nola horri guztiari erantzun bilatu nahian. Aipatutako testuinguru horretan, begirada aldaketa bat eskatzen da, orain artean agian edo historikoki ebaluazioa ikuspegi sumatibo batetik ulertu den eran, orain aldaketa etorriko litzake apur bat ikuspegi formatibo bati begira, hezitzailea, hezigarria, eta beraz, irakasleak egiten duen nolabaiteko prozesu, amaieran egiten duen prozesu horrek eta kalifikazioan bukatzen duen hori aldatzea eskatzen dau formatiboagoa eta hezitzaileagoa den prozesu batera, nun ebaluazioa nolabait ikaskuntza prozesuaren mesedetan jartzen den, eta inkluso ebaluatua ahala ikasten ari garen. Orduan, ez da bakarrik irakasleak hartzen duen zeregin bat, baizik eta pixkanaka bai tendentziak eta bai ikuspegiak aldatzen doaz, apur bat ikaslea bera gaitu dadin bere ikaste prozesu hori ebaluatzera, eta nola ez autorregulazioaren bitartez bera gai izan dadin ikasi duen hori nola ikasi duen eta noraino ikasi duen arakatzeko. Zentzu horretan, feedbackak indar gero eta handiagoa hartzen ari da, baina baita autoebaluazioa eta koebaluazioa edo kideen arteko ebaluazioek ere. Horrek lehen esan bezala autoregulazio horretan laguntzen duelako, eta ikaslea bera nolabait enpoderatzen eta gaitzen trebatzen duelako bere ikaste prozesuaren kontzientzia hori hartuz eta zertan aurrera egin beharko lukeen identifikatuz. Beraz, ebaluazioa modu sumatibotik formatiborako begirada aldaketa horrek eskatzen dau nolabait irakasleak horretan gaituak izatea, ondoren eta batez ere ikasleak nolabait protagonista bihurtu nahi baditugu euren ikaste prozesuaren ebaluazio horretan ere ikaslei bide hori egiten laguntzeko. Humanitate eta hezkuntza zientzien fakultatean, etorkizuneko irakasle prestaketa edo ikasketetan, bai saiatzen gara, nolabait horretara hurbilpena egiten, eta gure ikasleak direnak apur bat ebaluazioaren ikuspegi honetan ere trebatzen eta ikuspegi horren baitako ulermenak garatzen, nolabait gero eurak izango dielako ikastetxetan eta beste hezkuntza etapa batzuetan haien ikasleei lagunduko dienak ikasle haien autorregulazio prozesuak aurrera eramaten eta euren ebaluazioaren eta ikaste prozesuaren kontzientzia hori pizten. Baina eta hori guzti hori nola? Zertan arreta jarri? Hor batetik, bi gako agian nagusi aipatu nahiko nituzke orain. Batetik garrantzitsua izaten da, eta agian apur bat irakaslearen rol edo zereginean kokatuta, ikaste-irakaste prozesuen diseinuen hasieratik bertatik ebaluazioa ere txertatzea.
ez bakarrik kontuan izatea horrenbeste ez, ipardian edo dauzkagun helburuak, kompetentziak, ikastemaitzak, baizik eta gero horiek garatu edo lortu diela ziurtatzeko baita ere nolabait ebaluazioak eskaintzea. Orduan, diseinu momentuan kokatzen garenean, garrantzitsua izaten da, aipatu bezala, helburu, ikastemaitza, konpetentzia horiek ipar hartuz, ikaste, irakaste, testuinguruak, proposamenak, aukerak eskaintzea ikaslei, nolabait, helburu horiek erdiesteko bideak emanez. Baina era berean, ebaluazioak berak edo ebaluazio tresnek, zereginek eta bar eman behar dituzte bermeak, nolabait, ikaslea gai izan dadin demostratzeko ikasi duela eta kompetentzia edo helburu edo ikastemaitza horiek lortu dituela eta zein mailatan lortu dituen, eta era berean ebaluatzen ari den pertsona edo subjektu horrek ere ebidentzia horiek aztertu eta arakatu ditzan, benetan ikus ditzan helburu horiek erdietsi direla. Orduan, hor askotan aipatzen den hiru elementuen arteko lerrokatze edo hiru elementu horien arteko koherentzia hori bermatzea izango da gakoetako bat. Esate baterako, helburu edo ikastemaitza, kompetentzia termino horietan, ipar dauzkagun horietan, zerbait egitea bada helburu, proposatu beharko ditugun testuinguru, aukera, jarduera horietan ikasleak trebatu beharko ditugu egite horretan. Eta era berean ebaluatzeko erabiliko ditugun ebidentzia edo zeregin horien bloke edo aukera horietan nolabait ebaluatu beharko genuke ia ikaslea gai izan den egiteko. Eta egin duen hori zein mailatan, zein aukeretan eta zein noraino iritsi den egite hori. Esate baterako hemen ez luke horrenbesteko zentzurik edukiko azterketa idatzi baten bitartez ebaluatzea eta nolabait zertifikatzea ikaslea gai dela egiteko. Azterketak berak ez duelako nolabaiteko baldintzarik eskaintzen egite horretan trebatzeko eta ikusteko beretan ikaslea gai den egiteko edo ez. Orduan, diseinuaren elementu horiek kontuan hartzea izango da gako nagusienetako bat. Bigarren gakora etorrita, aipatu dudan diseinuaren kontu edo lerrokatze edo koherentzia hori ez da soilik komeni ikasgai baten barruan gertatzerik, ikasgai modulo materia baten barruan gertatzerik, baizik eta hori era berean beste maila batean lortu beharko genuke lerrokatzea beste ikasgai batzuekin batera, beste ikasmaila batzuetan inkluso. Hor, ulertu beharko genuke ikaste prozesua ikasleak berak egiten duen ikaste ibilbide bat balitz bezala. Eta ez horrenbeste irakasle bakoitzak egiten duen bere ikasgai bloke individual bakoitzetik. Beraz, ikaslearen bidaia hori irudikatu nahiko badugu diseinuan progresiora etorriko ginateke. Orduan, bada nolabait, meta moduan jarri ditugun helburu edo konpetentzia horien garapen hori ulertzen bada bizi guztian zehar garatzen joango dan prozesu bezala, egin beharko genukera da holako mailakatze bat irudikatu, bidaia bat irudikatu eta ikasgai edo ikasmaila konkretu batean oraino iritsiko garen zehaztu. Hori behin zehaztuta nolabait hurrengo urratsa emango du hurrengo ikasgaian edo hurrengo ikasmailan. Eta horrek nolabait ekarriko du ikaslearen begiradatik bere ikaste prozesuaren bidaia horren zentzua eta logika eta koherentzia eukitzea, baina era berean diseinuak egiten ditugunean ikasgai bakoitzaren barruan, irudikatzea baita ere noraino iritsi nahi dugun garapen terminoetan ikasmaila edo ikasgai konkretu horretan, eta nola egin hurrengo ikasgaiari aukera ireki, hortik jarraituz ikaslearen ikaste prozesuaren bidaia hori nolabait aurrera egiten jarraitzeko. Baina aipatutako bi gako nagusi hauek ez da bakarrik komeni irakasleak berak diseinatzerik edo irakasleak berak eukitzerik ulertuta, nolabait bai eskatzen da ulermen partekatua izatea eta guztiok ikuspegi irekiago, ikasgaietatik haratagoko ikuspegi irekiago hori ere ezagutzea, zentzuz eta logikaz
ikaste prozesu hori gauzatzeko eta horren ebaluazioa egiteko. Orduan, kasu horietan bai garrantzitsua izaten da ikaslea bera ere nolabait integratzea diseinu une horietan. Bai, esate baterako fakultatean egiten ditugun moduluetan saiatzen gara gure ikasleak ere lehenengo mailan agian dimentsio txikiagoetan eta gutxiago sartuz eta ikasturteak aurrera egin ahala gehiago inbolukratuz ebaluazioan eta diseinuetan ere apur bat parte izaten. Etapa txikiagoetan, unibertsitate mailaz beheragoko etapetan, batzuetan bai uste izaten da ikasleak ez direla gai era honetako diseinuetan parte hartzeko, baina ez nuke esango hori horrela denik. Euren maila eta euren etapa evolutiboaren ezaugarriak errespetatuz eta horiek kontuan hartuz beti egon daitezkelako nolabaiteko aukerak eta pistak ikasleak ere parte hartzaile bihurtzeko. Progresioaren ikaste prozesuaren bidaia horren ikuspegi hori aipatu dut eta apur bat horrekin itxi nahiko nuke nolabait azpimarratuz ikaslea diseinuan eta prozesuan zehar partaide eginez, lortuko dugulako nolabait bera ebaluazioaren prozesu honetan guztian ere gaitzen hastea, kontzientzia hartzea bere ikaste prozesuaz eta nolabait autoerregulazioaren bitartez ikasle bakoitza kokatzen den etapa horren ezaugarriak eta baldintzak kontuan izan da, baina bakoitzak bere maila horretan kontzientzia hori hartzea ikaste prozesuan zehar ikasi duen horri buruz eta ikaste prozesu horretan ebaluazioak zertan lagundu dion eta nola lagundu dion aurrera egiten. Beraz, aipatu ditugun bi gako hauek nolabait erdigunera ekarriz eta ikaslea horietan parte aktibo izan dadin bilatuz, ariko gara era berean ikaslea gaitzen, bere ikaste prozesuaren kontzientzia hartzen, erregulazioan trebatzen, eta beraz ikaslea bera ere izan dadin bera protagonista bere ebaluazio prozesuaren bide eta partaidetza horretan.